Gaur esnatu berri nau zaratak Kristaletan zua geri da Sei zapiz estalita kanpoan Lastargien garaia bueltan Goizeko 10:00 jo orduko ireki ditu ateak landako guneak. Arimux taldeak zeinu hizkuntzan egin duen performantza izan da ekimena aurrera eraman duena. Haien atzetik sartu dira ikasle guztiak izan ere, gaur goizean ikasle eguna izan da. Arratsaldean aldiz, ohiko egitaraua izan da, hitzaldiak, tailerrak eta beste hainbat. Bueno, eta Pamiela argitaletxeko Peio Eltzaururekin gaude, egunon? Egunon bai. Bueno, zer moduz joan da hasiera hau, Durango Gaztokaren hasiera? Ikusten duzuenez oso buila handikoa eta bueno, ikasle, ehundaka ikasle inguraturik, guretzat pozgarria da, hainbeste gazte ukitzea, Euskal Herriko gainaz 4 puntuetatik, iparraldetik, hegoaldetik, mendebaldetik, gatozen ekialdetik ere bai, eta, bueno, gaur izatea gaurko edo gehien bat biharko irakurle berri horiekin kontaktua. Bai, ez da, Pamiela ez da nera bentzako, ez, liburuak gehien bate dituen argitaletxea, ikusten duguen Bernardo Atxaga, Sarren Handia, zein espero da aurten libururik salduena izatea, aurtengo, bueno, hit hori, ez da? Bai, bueno, lehen da biziz zehaztapen bat, gu aur literaturan eta gehien bat 3-8 bitarte horretan badaukagu eskaintza anitza eta segurenik Euskal Herrian album ilustratuetan izango gara beste argitaletxe batekin, tartaletxekin batera, gehien argitaratzen duguna, baina egia da, aurten nolabait esateko 2 izar izango ditugula, ez? Eta, bueno, asmo horrekin ikusi besterik ez dago, liburen pila eta etengabe bera dijoana, ez? Bernardo Atxagaren azken novela etxeak eta hilobiak, eta Joseba Sarriona Indiaren airea ez da debalde, Habanako gaukaria, bere dietario egunerokoa, bueno, berak gaukaria ditzen dute ez egunkaria, gau ez idazten omen du, eta bi liburoiek dira, eta izango dira jakin mina handiena sortuko denaz. Txakur Gorria, sormen taldeko Ane eta Nerearekin gaude, egunon? Egunon. Bueno, konta iguzu, zer da proiektu hau? Bueno, lagunek launeskak osatzen dugun sormen talde bada, ja 3 bat urte badara maguz hontan, eta urtero etortzen gara azokara, gure autoeditatutako liburuak saltzera. Guk idatzi eta guk ilustratu da, bueno, lauron artean egiten dugu, bai. Eta zer moduz joan dira aurreko edizioak, Durango Gaztokan esan duzu, izan zaretela? Bai, oso ondo egia esan Gutzako Durangoko data beti da mugarri antzeko bat, eta beti iten dugu lan horrea beira gogotxu, eta aurten ere nobedade bat ekarri dugu mimo handiak, bai aurreko urtetako guztia, eta gero pin eta lamina berriak,
eta aparte realitateak deitzen da aurtengo liburu berria. Erakutsiko liburu hori, zer da ilustrazioz eta hitzez beteriko liburua? Bai, 8 ipuin daude, launa idatzi dituguanek eta biok, eta Marinek eta Malenek ilustratu dituzte, eta bueno, 8 kolore, 8 ateetatik abiatzen da, eta bai, hauxe da gure aurtengoa. Oso ondo, eskerrik asko bikotea, ondo doakizuen aurtengo Durangoko azoka, eskerrik asko. Eskerrik asko, gero arte. Azokaren lehenengo eguna da gaur, ja jende mordoa dago, zer espero duzu aurten? Bueno, urtero sorpresa izaten da. Gure esperantza da, bueno, iazko Durango baitea. Iaz oso ondo juntzan, da, abera urtengoa. Egun bat gutxio, baina, bueno, musiko dugu, lasai. Ze berrikuntza dituzue gaurkoan? Bueno, gurean xapoketan mai jolasa edo karta jolasa argitaratu berri duguna. Gero, bueno, egutegia urtero ateratzen duguna, baina urtero berritzen dena, evidentemente. Eta gero, ekarri ditugu inorez da ilegalaren, jertxe berriak eta hiru liburu berri. Aurten argiak mende horrena ospatzen du, 100 urte euskerazko kazetaritzan, eta liburu bat argitaratu dugu, pixka bat kontatzeko argiaren kazetaritzaren eredua edo, kontatzeko pixka bat. Eta gero, hasiera berri bat, dala Mikel Gartzia gure kasetarik ere egin duen liburua, paper etorkin bada Senegaldi, eta bere bidaiaren kontakizuna egiten duna, eta Berdea damore berria dala Bizkaiko egoitzetako grebalarien testigantza. Hau dira gure argitalpen berriak. 100. urte hurrena aipatu duzu, zorionak eta ze balorazio egiten duzu ez, orain arteko ibilbide guztiaz, eta gainera ekintza pila bat egin dituzue aurten, ze balorazio egiten duzu? Ona, oso nekatuta gaudela, urte bukera ja berriz iristen dan, baina ondo, oso ondo pasatu dugu, osatu dugu, egia esan da gauza txikikin ditugula, baina desente urte osoa bete dugu, eta, arpeunekin egoteko aukera izan dugu, kolaboratzailekin eta gure komunidadearekin, gertuko harreman bat edo egiten saiatu geha. Eta zelako garrantzia du ez, azokan bertan egotea, jendearekin ez harremanetan egotea? Bai, dudari gabe, inguratzen dira, arkidedunak, bere aurpegia ikusten duzu, ezagutzen dituzu zuzenean, gora bera batzuk ere hitzekien dituzu, jasotzen dutela berandu edo goiz, edo ondo dabiltzala, edo beraien ekarpenak entzutea ere oso positiboa da beti. Azokak hori du, gertutasun hori ematen dizu. Carmen, Elbira eta Ana Urrestarazurekin aurkitzen gara, egunon? Egunon. Bueno, Durangoko azoka liburuaren azoka ere bada, eta agian digitalizazioarekin eta pirateriarekin eta egungo teknologia berriekin agian ahaztu egiten zaigu liburu bat nola sortzen den, zein den liburu hori sortzeko prozesua, eta hain zuzen zuek Euskal Herri osotik zabiltzate, baita Durangoko azokan ere, hori aurrei azalduaz, ezta? Bai, alaze da. Hori da egin nahi duguna. Berez liburua bere prozesu osoan, ideia sortzen denetik norbaiten buruan, liburuak egin arte. Eta prozesu luzea da eta lan asko dagoan barruan, bai. Eta pixka bat zein izaten da, helduek ere ez dugulako oso argi izaten, ez? Zein den editore baten lana, idazleak ze paper duen, eta ondoren, ez? Gainontzeko aspektuak zeintzu diren, zein da prozesu orokorra horrela titular baten esan da? Bueno, egia esan, hasteko esan behar dizuet, editorea izateko ikasketarik ez dagoela. Orduan bada lanbide oso ez ezaguna beste horregatik ere bai, ez da? Eta pixka bat hori esagutarazin nahi du, ez? Ze lana den eta liburu bat egiteko zenbat faktore eta zenbat profesional dagoen, ez da? Ez da imprentatik ateratzen besterik gabe. Eta umek badute orokorrean impresio hori, ez dute balorean jartzen eta ez diote aprezio hori izaten ere bai, ez dakitelako ere zen nolako lana dagoen eta ze prozesu kreatibo eta dagoen, ez, atzean.
Bai. Eta zuek adibidez, orain nola sumatzen duzue liburuaren, paperezko liburu tradizionalaren osasuna, nola ikusten duzue? Bueno, egun batzutan ondo, beste egun batzutan ez hain ondo. Egunaren arabera, ez da? Egunaren arabera, seguna duzu. Egia zan, tailerra egiten dugunean gazteak eta umeak pozik ikusten dute liburuak gustora, ez? Txikiekin egia da, album ilustraua gero eta potenteago da momentu hortan, mundua, ez? Asko argitaratzen da, gauza ona, gauza txarra, denetariko argitaratzen da, baina ikusten dudanik da gurasoak baitzutan ez dakitela ze aukeratu txikientzat. Orduan, hortan dago formazio eta lana, ez? Nik uste dute txiki-txikitatik hasten baldin bagara berriro, igual berreskuratzen dugu papera eta formato, nik uste dut formato oso polita dela. Zuek zarete beraz, paperezko liburuaren aldekoak? Ui, bueno. Posizionatu. Ez nik esango dizu, ni nago liburuaren alde. Eta liburua izan daiteke paperean, audioan, digitala, ni, papera gehiago gustatzen zait, baina formatu guztiak erabiltzen ditut, ez? Garrantzitsua da irakurtzea ere, ez? Prozesu hori polita da eta disfrutatzea irakurketarekin, ana esan duen bezala, formato guztiak egokiak izan aldira, bai. Eta hemen, hain zuzen, umei lagin desente zabala ekartzen diezue, liburua ez delako, ez? Formatu bakarreko erramienta bat, erakutsi pixka bat zer nolako, liburuak ekarri dituzuen? Beitu, hasita telasko liburuekin, ez? Hemen historiotxo bat dago, badaude animaliak eta txiki-txikientzako da, ez? Eta gero, liburuak, divulgazioko liburuak, komikiak, liburu zaharrak, piktogramaekin, hemen daukana braileko liburu bat, irakurketa errezako liburuak, zailtasuna dituzten ere irakurtzeko, denetariko dago, hemen olerkien liburuak, komikiak, orduan nahi duguna da, beraiek kontutan izatea ze liburu desberdina dauden, ez ari dela gustatzen, aukera badagoela, Eta lehen kameratik kanpo aipatu dugu, ezta? Pirateria, kopiak, nolakoa da egoera gaur egun? Kezkatuta gaude noski, ez? Bada, orokorrean badago nolabait olako gizartean oso sartuta nolabait liburu bat kopiatzea ez dela problema bat. Eta ez dago kontzientzia hori, ez da, zenbat profesionalek, leheno aipatu dugu, idazlea bera, itzultzailea, zuzentzailea, maketatzailea, irudigilea, editorea, imprenta, profesional horiek guztiak ari dira lanean liburu bateatzeko, eta hori jakinezkeo, igual pentsatuko zenuke ez da, kopiatzia edo ez kopiatzia, ez? Egunean zehar, estan desberdinetatik pasatu gara eta liburu bat egingo dut tailerrean ere izan gara. Bertan erakutsi digute liburu bat egiteko zein prozesu igaro behar den. Gainera, elkarrizketa bat izango dugu hemendik igandera bitarte egun bakoitzean, gaur Garbine Ubedarekin izan gara. Kaixo Garbine, Mehatxua liburu atera berri duzu, zer da liburu rekontatzen diguna? Mehatxua da sailaren izena. Oain lehenbizi atera nun sasi eskola, eta oain atera da bigarrena, ezta? Batzutan zaila izaten da kontatzea ze kontatzen duen liburu, ze orduan spoiler egiten dugu, ezta? Beraz, lehenbizikoan kontatzen da, 16-17 urteko neska batek piperra indula eskolan, eta junda mendira lagun batekin badabil, eta, maitasuna zer dan deskubritu nahian, baina deskubrituko du beste gauza bat. Deskubrituko du bizitzan ze gertatzen ari dan, 80ko hamarkadan bizigea, liburuan. Eta ikusiko du segada bat. Polizi kontrol batean, kotxe bat nola gelditzen duten eta nola hiltzen dituzten bizpahiru lagun. Horren lekuko izango da, baina lekuko isila. Inorrek ez du ikusi bera eta berak ere ez du nahi kontatu. Orduan, hor korapilo handi bat sortzen da, sekretu horren inguruan. Bigarren liburuan, harreman horrek eramango du kanpora. Amak bialituko du herritik kanpora, pentsatzen duelako gaiztakeritan da, bilela edo. Baina,
berez ez dabil hortan. Hai da bere burua deskubritu nahian eta bizitzan ze gertatzen ari dan deskubritu nahian. Inspirazioa edo nondik etorri zaizu? Bizipenak dira edo guztiz sortutako zerbait da? Bueno, bizipenak dira komatxo artean, ez? Ni gaztea izan nintzen 80ko hamarkadan, beraz, ordun ikusitako gauzekin, gauzak josiz sortutako liburuak dira. Ez dira berez benetan nola gertatutakoak edo ez dira nire bizipenak ere, baina badira nik ikusitakoak handik eta hemendik jositako gauzak edo, bueno, beste modu bat esan da, hor irakurtzen dezun horrek enkajatzen du gure gazte garaiko gertaerekin, ezta? Naiz eta dena fikzioa da. Iraganetik ies egin ezin izatea ere plasmatu zu liburuan, zer eragin nahi duzu irakurlarengan? Bueno, ez gela besterik gabe sortu. Guain 16 urte dauzkanak, bagaje bat ere badaukala naiz eta berak ez duen uste. Bere gurasoek ematen dioten bagajea da. Ez da beti kontatzen ez dakit argi eta garbi, transmititzen da harremanian, transmititzen da hitzeiteko moduan, baina beti badago horratzean zerbait, ez da, eta hori da pixka bat ekarri nahi izan dudana. Gero, zintzo ere izan nahi nun, ez da, niri enkarguz eskatu zidaten gaztentzat idaztea, eta nola idatziko ni gaztentzat gazte ez banaiz, nere gaztarora itzulita, eta ni gazte nintzen garaiko kontuez hitz egin da. Trilogia baten bigarren liburua da hau, nolako harrera izan zuen lehenak eta zer espero duzu bigarren liburu honekin? Gauza hondik ez dakit, barkatu esatea, gauza hondik ez dakit, idatzi nun eta ja klak egin nun. Bigarrenari heldu nion eta gero beste 1000 saltza izaten ditugu. Ez gehi idaztetik bizi. Beraz, horruzten dezu eta zure lanera, zure gauzeta itzultzen zea. Baina, bueno, uste eta harrera hona eukidula. Egia da, lehenbizik horre bigarren askatzen zula eta bigarrenak hirugarren askatzen du ze amaiera jakin bat gabeko liburuak dira, sail bat horregati da. Ez dira oso solteak nahi badezu. Irakurri ditezke banan-bana eta ulertzen da, baina seguraski geldituko zea gozez, baina ze gertatuko da, edo hemen zergatik bukatu da, ez? Hoi da sail batek sortzen dizun eragozpena eta magia eraberian, ez? Goze bat piztu behar da eta hori da iten saiatu naizena. Gaztentzako liburua da, gaur gaztez zinguratuta gaude hemen, ez da, azokaren lehengo eguna da, eta zelako garrantzia du horrek, ez? Hemen egota eta hainbeste gazte bertan izatea. Egia esan da, ni gaur guzti txundituta nago, nik enun espero hainbesteko inbazioa, segurazki, bueno, autobusak etortzen ikusi ditut, ni onuntzan etorrela. Esango nuke oso adin esanguratsua dala, zentzu guztitan, eta irakurtzaletasunaren aldetik are gehiago, badalako hor, eten bat, ezta? Gazteta umetan irakurtzen dute edo irakurtzen zaie eta helduetan batzuk ere irakurtzen dute, baina tartian hor aria galtzen da. Orduan, bueno, ustete arduraz jokatzeko garaia dela eta haiei gauzak eskaintzekoa. Ez dakit asmatu deun, baina alegindu beha. Eta zuk ze plan daukazu azoka honetan, ez? Estanan egongo zara edo tarterik izango duzu liburuak erosteko edo diskaren bat erosteko? Momentu honetan hau estanean pixka bat, gero aurkezpen bat edo beste badut, lehenbizi liburuakin, gero idazle elkartearekin ere gatxaldizkari aurkeztuko deulako, eta halako batean ikusten badut pake pixka bat, bateako naiz liburuak ikustera, eta baten bat erosiko dut, ez dut hainbeste erosiko, nahiago denda txikitan erosi. Zera ikusi pausu berdinak errepide zuzen honetan marraztutako. Irune de la Mazarekin gaude, Euskal Abenturako kidea, ze balorazio egiten duzue iazko espedizioaz eta aurtengo edo, 2020ko espediziorako ze helburu dituzue? Bueno, iazkoa eta bai 2018koa eta bai 2019koa gazteentzako esperientzia ikaragarria da, guretzako bai bertan parte hartzeagatik. Bai, beste rol batzuekin goazela, ez? Baina guretzako kriston hilabetea da. Eta, 2020erako indarrarekin oraintze bertan, hemen ikusi ditugu iazkoak zelan etorri diren berotasune hori ematera, eta kriston gogoekin, ez? Bai, orain hasi gara gaurtik martxoaren 15 arte daukate izen emateko epea zabalik, orduan, indarrarekin, ez? Eta zer da espedizioan bertan egiten duzuena, ez?
Bueno, gu espedizio bat da, orduan Maulen hasten gara, Getxoraino oinez egiten ditugu pilo bat kilometro. Baina, bueno, ez gara bakarrik ibiltzen egoten, goizean bai etapa egiten dugula, herri batetik bestera, eta gero arratzaldetan edukia deitzen diogu guk, eta bueno, egiten duguna izaten da, gai ezberdinak jorratzen ditugu, dinamikekin, hitzaldiekin, aditu ezberdinak bidatzen ditugu gurera, eta bueno, gazteekin egin ditzaten gauza, gai batzuk landu, ez? Edo hasiera eman lantzeko, eta gero eurek jarraitu nahi badute, badaukate hor nondik hasi, ez? Datorren urteko aurkezpenan gazte pilo bat ikusi ditu hemen, nolako motibazioa izaten dute? Bai, egia da sortzen dela hilabete horretan, nolan mundu paralelo antzeko bat, eta hor kriston pina ditute, 120 daude, 31 egunez, 24 ordu bizitzen batera, eta bueno, azkenean baldintzak ez dira etzeko baldintzak, ez? Beste baldintza batzuetan zaude, asko bakarrik datoz, lagunak bertan hilabete horretan egite dituzte. Orduan, sortzen da hor kriston indarra eta aurrera egiteko talde moduan, ez? Eta hori gero nabaritzen da, ez? Gerora zelan geratzen zaien zer bizi duten espedizio horretan, eta beti aitzakiarekin noiz batu edo noiz berriro ikusi, eta oso polita da. Eta zuen partetik nolakoa da ez proiektu hauetan parte hartzea, eta nolako garrantzia dauka honek zuentzako? Guretzat espedizioaren helburu nagusiena euskara da, euskararen erabilera gazte hauengan euskararen erabilera horretan eragitea. Azkenean badakigu euskara jakitunak gorantza doala, baina erabilerak ez. Eta uste dugu gazteek horretan kriston garrantzia eta eragina izan dezaketela, bai eurengan eta euren inguruan, mendik aurrera haiek izango direla gure atzetik datozenak, ez? Orduan gure motivazioa hori da, ez? Txikia bada ere eragina, hilabete horretan egin alduguna egitea, eta gero eurek jarraitzea piztu dugun horrekin, ez? Hitz hartu den neska batek kontatu digu nola orain ez lagun batzuekin euskaraz hitz egiten hasi den, hori ikusten da hilabete horretan zehar, nola igual hasieran ez duten hainbeste egiten, gero bai? Bai, azkenean espedizioan badaude lurralde ezberdineko hainbat gazte, batzuk inguru oso erdaldunatik datozenak, eta beste batzuk euskeraz bizi direnak eguneko 24 orduetan, ez? Eta hori hasiera batean ezberdintasuna agerian da, ez? Baina egia da, zelan hilabeta pasatuta, ikusten da zelan batzuk bata besteari lagundu egiten diete, eta zelan eremu erdaldunetik datozen horiek, azkenan euskeraz amaitzen dute, eta gerora ikusten dituzu guk bai sare sozialetatik eta jarraitzen ditugula, eta ikusten dugu, zelan ja azten direla sare sozialetatik baita ere, euskeraz, eta horrek zeo zer bada, ez? Eragin txiki bat bada ere egiten ari gara, bai. Nola animatuko zenituzke gazteak bertan parte hartzeko? Nik uste, lehen esan duena kriston esperientzia dela, hilabete oso bateko esperientzia da, bizitzan behin pasatzen dena, esaten den moduan ez, hilabete oso bat, doainik, lan bat egin behar dute ordainetan bakarrik, orduan, nork oparitzen dizu, ez? Horlako bidai bat hilabete batean, euskeraz beste 120 gazterekin, lurralde guztietako gazteak ezagutzeko aukera, gero hortik espedizioa amaituta ibiltzen dira Euskal Herri osotik jaietatik, ez? Hori bai bada espediziotik ateratako zeo zer. Eta, ez dakit, igual aitzakia izaten da lana egitea, nagia, baina lana momentu baten egiten da, hori erraza da, ohituta daude ikasleak lanak egitera, eta behintzat aurkeztea eta saiatzea. Gero, ez bada tokatzen, ez da tokatu, ez? Baina behintzat aurkeraz galtzea. Abian da Durangoko liburu eta disko azokaren 54. edizioa. Dagoeneko ahotseneak iriko ditu bere ateak eta gu musikariekin izango gara. Moker taldeak amaitu berri du ahotsenean eman duen kontzertua, eta beraz lehenengo galdera hoxe, nora junta zuzenekoa? Gustora, pizkat arraro iten jako iruretan joti, ez da ordu normalena, gustora. Diskoa aurkeztu duzue, Oreka Aula izenekoa, zuen estudioko azken emaitza, eta ja denbora bat da Maki kalean, eta zuzeneko batzuk ere eskaini dituzu, ez? Bai, eskaini dugu 10 bat, eta oso gustora gauz. Jendie da autopera, bai, abesten abestiak eta lan, zigegu oso posible bai. Zan daiteke Moker zen arma bat da zuzenekoa beraz, diskoa ondo dago, zuzeneko soinu edarra du diskoak ere, baina batez ere taldea azten da zuzeneko emanaldi hauetan, ez? Gaur egun raroa txalekureretan, baina ere aurrean zen jendea gozatu du. Bai, nik uste da, eta gaina harrera egon da, ze jendie etorri da, lagun asko etorri dira ganet Durangoko egitzen da, hame urreratu dire, eta esperientzia polita ganera beti politia oleko leku baten egotie, kamera daude, gazabaldu zure musika, eta zebri ideiak, bai. Oreka Aulak dakarren nobeda bet da,
euskeraz eta inglesez kantatzen duzula disko hontan, aurrekoan baziren euskarazko kantu bat edo bi, baina orain erdita erdiola dago, beste abia puntu bat eta beste norabide bat eman diozue diskoari, bai eta taldeari, ez? Hori da, aurreko diskoe, hori egin euskaraz erderaz, eta hori egin dugu abesti urritzek euskaraz, da hori azkenean gure duguna da, hori transmititu igual ideiak, ze guretzako igual erreza da azkenean gure hizkuntzan idaztea, eta batez horregatik izan da. Hemen Durangon aritu zarete, diskoa esan bezala musika zuzenen estandean dago, hemendik aurrera nondik nora ibiliko zarete? Oraindik aurrera, urte honetan aukingo dugu jazteko hori kontzerturi, baina 2008an hori aukingo dugu kontzertu batzuk ja pentsaute, 40 minutu rocken, Gernikan bebai, eta gero bebai Espainiatik bebai goiez kontzertu batzuk egiten, eta goguekaz, gustora. Musika zuzenean estandean, Txapito Guzman, Deibarrako Langostinuek taldeko bikideekin topatu gara eta beraiek ere disko berria dute, eskuartean dute, Animos de Vivir izeneko lana. Durangaletik datoz, Durangaletik hemendik ez Mexikotik, baino Mexikar doinuekin ez? Bai, holan da, gure CD gatoz aurkezten, Durangoko azokara, ritmo rantzero alaizekin, 11 kanta dauz guztire, eta letra variopinto gaitik. Bai, euskeraz dekoguz erdize baino kanta gixau, da erderaz bebai, danetatik pizkat. Honakoa zuen bigarren CD da, taldeak ikusten dere garapen bat izan dola musikalki, Mexikar doinuekin beti ere, baina gauza berriak ere badira diskonetan. Bai, musika ritmoa da hori, rantxera ritmoe, baina danetatik, euskal ritmoegaz, euskal letragaz bazkenien, dekogu, igual, beste ritmo klase bat, ez dala rantxera tipikue, eta rantxera tipikuegaz, igual urtetan jaku gehiago, erderazko letrak eta holan. Letran inguruen, aleintzen gara aztertzen, gai diferentiek, eta danetatik egiten dugu bai. Bai, azkenean, batzuk igual ametzen inguruen surrealistia, beste batzuk toke igual reivindikatibue, badibidez euskarien inguruen, beste batzuk anekdota personalen inguruen, danetik, okurritzen jakune. Bizitzeko gogoak, pizten duen diskoietakoak izenburua dioen bezala, ez? Hori da, azkenean bizipoza transmititzen dagoela uste dugu, ze guk sortzerakoen goza guen jogu bebai, da bizipoz bataz urten die, eta espero entzuliei bebai, ustet die? Hori da, Mexikoko doinuek azkenien hori zabaltzen da, bizipoza, dantza iteko gogue, da jentiek hori, dantza egin deizela, da disfrutau. Azokan bueltaka Duplak taldeko Garirekin topatu gara hemen bidean produkzioak duen estandean, eta berrikuntza bat, behintzat, badatorra azoka honetara, Duplak diskorik ez, baina formato digitalean zerbait ekarri duzuelako, ez? Hori da, Duplatxusa. Hori, QR kodigo batekin gure musika online entzuteko, deskargatzeko, zein bisualak ikusteko, letrak ikusteko, beste modu bat. Hau da, zeozer fisikoa, baina CD-a ez den, USB-a ez den beste gauza bat. Dupla taldea ezagutu genuen bideo bati esker, Dupla taldea bideo bati esker ezagutu genuen YouTubeen, gero beste bat etorri zen, beste bat, gutxinaka repertorio osatu zuen, eta gainera, udaran ja zuzeneko emanaldiak egiten hasi zineten. Nola joan dira zuzeneko hiek? Egia esan, primeran jundira, guk espero baino asko hobeto jundira. Jendea oso pozik, guk ere zuzeneko berezia prestatu genuen, gogotxu, eta hori nahiko energiko, nahiko potentea geratu da, eta egia esan super gustora, benetan, oso ondo. Berritzailea da zuek ekarri zuen formato hau, QR kodigoa behin eskaneatuta, gero kaxaikiki, eta txupatxu zagan daiteke ez? Hoi da. Dastatzeko modukoa, hau da, bertako produktuekin ekoiztutako zeo zer da, folklorea, kasu hontan. Hoi da albumaren izena, eta horren inguruan da pixkat kontzeptuala da, kantu guztiak, bakoitzak bere ikutua, baina dena da zeo zer kontzeptuala bira bat antzeko zeo zer da, bidai antzeko bat. Oso, gu gozatuko dugu txupatxo hori jaten, eta bitartean entzuten tokatzen zaigun kantua, ez? Sorpresa delako, hau da Duplan filosofian, zeuzer berritzaia, zeuzer diferentia, eta bizkat katxondeo puntu hori ere, orduan sorpresa hartu, euro baten, eta ea.
esan bezala hemen bideak produkzioak duen estandean. Eskerrik asko Gari, zuei. Eskerrik asko. Bueno, hause da Durangoko azokaren lehen egunak eman duena eta dakizuen bezala 11 telebista egunero izango da Domekara bitarte 7:30 egunak eman duenaren laburpena eskaintzen. Eta nahi duzuenero 11.eus webgunean.